Kaixo eta ongi etorriak maiatzaren 4 honetan hortzegunean magazinera, gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin Patxi Urrutia gure kolaboratzailearekin egonen gara aktualitateko hainbat gai jorratuz, eta bigarren elkarrizketan berriz Javier Mangadorekin, historiazalearekin egonen gara. Kasu honetan, gaur bertan hitzaldi bat duelako, Harresiak 3, Zabalguneko Harresiak 3 izenekoa, eta bertan San Nikolaseko portaletik Ziudadelarainoko harresien inguruko historiak kontatuko ditu. Aski interesgarriak, bitxikeria andana batekin, bai Nafarroako azkenian historiarekin zerikusia duena, Alde Zarraren historiarekin, eta ikusiko duzu plazer bat berarekin solastea. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1932 urtean Atlantan, Al Capone espetxeratu zuten zergak saihesteagatik. 1953an Ernest Hemingwayk Pulitzer saria irabazi zuen The Old Man and the Sea lanagatik. 1970ko maiatzaren 4ean Estatu Batuetan Ohioan Guardia Nazionalak 4 ikasle hil eta 9 zauritu ziren Kent State Unibertsitatean Vietnamgo gerraren kontrako manifestazio bat desegitean. Eta 1988an lehen ezkontza egin zen Planen, Huescan, herrira iritsi berri zen emakume karabanaren ondoren. Gaurko lerroburu nagusiak. Nafarroko gobernua suak sort ditzaketen jarduerak arautzeko plan bat prestatzen ari da zuten arriskua murrizteko. Hauteskundetarako diru laguntzen 30%ko aurrerakina eman zaie parlamenturako azken hauteskundetan ordezkaritza izan zuten alderdiei. Labek salatu du Nafarroko gobernuko osasun departamentuak fundazio pribatu baten esku utzi duela osasun ikerketa publikoaren kudeaketa. 9 erakunderi laguntzak eman zaizkie espazio eszenikoetan inbertitzeko. Artisautza enpresen lehiakortasuna hobetzeko laguntzak deitu ditu Nafarroko gobernuak. Estos muros dokumentalak lortu du memoria duten irudiak 5. ziklaren publikoaren saria. Hauteskunde hauetan aldaketak izanen dira, hauteslekuetan leku aldatzeak eta bikoiztea kontuan hartuta, lehen 23 hautesleku zireneko 26 izatera pasako dira Iruñako udalean. Uda honetan hasiko dira Txantre auzoko Donoiako bidea parkearen 2. faseko obrak eta udalak 2,3 milioi euro inbertituko ditu. Izpegiko 5. auto igoera izanen da larun batean maiatzaren 6an, Jon Oskozenaren omenez izanen da aurtengo edizioa. Agenda kulturala. Hortzegunean hitzaldia Zabalguneko Harresiak 3, San Nikolaseko portaletik Ziudadelara. Zabalguneko Zibiboxean 7-etatik 9etara. Baitere, Amaiur Libera Estate Asisko Urmenetaren komikiaren aurkezpena Laban atxaldeko 6etan. Hortziralean Gaiarrean Zokia barrutik zein kanpotik ezagutzeko bisita gidatua euskaraz. Atxaldeko 8etan, 6:30, 7:30, 40 minutuko ibilbidean Gaiarren bitxikeriak ezagutzeko aukera egonen da. Baitere, Deskontrol, Azken Sustraiak eta Delio taldeen kontzertua Totem aretoan atxaldeko 6:30, eta Zubi izeneko ikuskizuna dantza eta musikarekin Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30. Baitere, Ganbara Antzerkia Sanduzelaiko Zibiboxean 6:30. Larumatean argazki bilduma sortzeko tailerra Diana Arbonies La Kafeteraren eskutik, goizeko 11etatik ordu batara Iturramako Zibiboxean. Eta Berriobeiti zendeako Euskararen eguna goizeko 11:30 hasiko da egitaraua kale jira batekin eta ondotik egun osoko egitaraua. Igandean, 11:30 Euskararen jaia, orientazio proba eginen dute Artika, Artigune 3 aretoan, Ezkabapean Berriobeitin. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen, lerroburu nagusian eraikuntza industrializatuaren klusterrak 51 enpresa biltzen ditu.
1.350 milioi euro fakturatzen dituzte eta 3.000 pertsonari ematen diete lana. Helburua etxe bizitzak iraunkortasun eta eraginkortasun irizpideekin eraikitzea da. Sektoreak langile kualifikatuen eskasia gero eta handiagoaren erronkari aurre egin behar dio. Argazkian Osasunako jokalariak entrenatzen eta izenburuan kapitaina prest dago. David Garcia taldearekin entrenatzen hasi da berriro sudurra hautsi ostean. Eta berri gehiagotan mailak lursailak saltzen dizkie sustatzaile pribatuei hauteskundeak egin aitzinetik. Diario de Navarran, Nafarroko konstrukzioaren sektoreak profil profesional berriak bilatzen ditu. Enpresek plan bat diseinatzen dute eskulan falta arintzeko. Argazkian berriz Osasunako jokalariak bandera altxatzen eta izenburuan konkistaren ordua. Bertze berri batean, erditze gutxiago Nafarroan, baina konplikatuagoak, Euriborrak aitzina hartzen dio tasen balizko igoerari eta 4% ingurukoa da. Gara egunkarian, Madrilek kolokan jarri zuen Euskal Filologiako karreraren izaera espezifikoa. Irakasleen lanpostuak lortzeari buruzko unibertsitate ministerioaren dekretu batek euskarari buruzko ikasketak mehatxatzen ditu filologia hispanikoaren barruan edo hizkuntza modernoetan debaluatuz. Argazkian berriz, Navarra Biomed zentroa ageri da eta izenburuan, Nafarroako osasun ikerketaren eredua arriskuan. Bertze berri batzuetan, Garamendik orain goi karguei buruzko txostenak bidaltzen ditu eta erretreten inguruan galdegitea debekatu dute Frantzian. Berria inguruan, lerroburu nagusian, Frantziako Kontseilu Konstituzionalak atea itxi dio erretreten erreferendumari. Galdeketa egiteko eskaeraren aurka, erakundeak argudiatu du legea ez dela politika ekonomikoari buruzko erreforma bat. Azken mobilizazioen indarra ikusita sindikatuek protestei eutsiko diete. Argazkian, zaintzaileen protesta atzo Bilbon izenburuan, baldintza eta zerbitzu duinak zaintzarako. Baita ere Ukrainako gerrari dagokionez, izenburuan, Ukrainako gerran dronek Kremlinaren aurka eraso egin dute. Eta abertzaletasunaren diagnostikoa osatzeko inkesta bat eginen du begirak. Euskal Herria irratian, berri nagusian, akordiora iritsi dira Nafarroko bidaiarien garraiorako hitzarmenean eta bertan bera utzi dute greba. Sindikatuek sektoreko langileen aldarrikapen gehienak biltzen dituen akordioa lortu dute. 6 urterako hitzarmena izango da eta soldaten igoera guztira 121%. Alboko berrian Imanol Carrera, Labeko bozeramailearen hitzak. Osasun ikerketa zientifikoa Opus Deiren esku utzi du Nafarroako gobernuak. Eta azkenik, paperezko zubiak lehiaketa egiten ari dira aste honetan Iturrama institutuan. Eta bertze behin hemen gaude, Patxi Urrutiarekin, gure kolaboratzailearekin, gure tertulianoarekin, errepaso txiki bat egiteko aktualitateari, gaurkoan ere bai, gai zerrenda luzea dugu, eta berri handitz, zoritxarrez, segurazki, ez dirako denak ere alaienak, baino Patxirekin egonen gara hemen, kontuko tari datozen minutuetan, beraz, Patxi, mil esker gurean egotegatik bertze behin. Bakizu plazer bat dela zuen gana etortzea. Eta plazer haunitzez edo olako aurpegiarekin ikusi nizun, Patxi, duela asteburu bat edo bi, erdizeko manifestazioa egin baitzen, han atera ginen, 2000 lagun inguru, eta zure bai handik ibiliko zinen. Poza handia gainera hartu nuen egun hortan horrelako mobita ikusi nuenean, horrelako indarra erakutsi zenean Iruñeko karriketan, eta inbertze jende ezagun, gogotsu, beraiena dena defendatzen ikusi nituelarik. Iduritzen zait oso egun importantea dela Baztanen historioan, zerengatik etorri egin behar da Baztandik oneraino, ez da berdin etxe ondoan izatea manifa, edo 60 kilometrotara, jendeak erantzun ikeragarri eman zuen, eta uste dut hor ulertu zuela zer dagoen tartean. Eta hemen gai honi zerbait erratekotan behar duzu hitz egin zer dagoen tartean. Eta tartean dago, alternatiba bat badagoen nahi dut. Edo diruak egiten du nahi duena gure herrialdean, nahi duen jendeekin, edo azken finean antolatzen dugu gure lurraldea,
Bastandar eta ingurukoen interesen arabera. Eta hemen argitzen da. Begira ezazu, laburbilduz errateko beraiek erraten dute, hoi egin nahi dutena, ari dire erraten hor lanpostuak egingo direla. Begira ezazu, lur horrek eman ditu lanpostuak orai dela 4.000 urte hasita gero. Milaka urte daude lurroi aberastasuna eskaintzen eta ematen ari dela inguruko jendeei. Orai berriz heldu da, enpresa mierda bat inork ezagutzen ez duena, Washingtonen daukana erabaki eremua, eta horrelako lekutan erabakitzen dena zer egin behar dugun hemen, eta horrelako enpresa bat heldu da guri lanpostuak eskaini behar dizkigu. Zer eskainiko dizkigu? 20 urte gehiago kontuko duidek, eta gero lurroi dena xeatu ez du deusteko balioko. Guk eskaintzen dugu, ez da ni nahi dut aurka gaudenok, nahi duguna da hor izetea bizi modu bat, zerengatik beti belarra den lekuan abereak izango dira. Bizi modu bat eta abereak kontutan eta denetan errepikatzen ari naiz azken boladan, kontutan eduki behar duzu, Abrahamen historia kontatzen dena Biblian, orai dela 4.000 urteko historioa kontatzen dituela, modu nobeleskoan izan daiteke, baina, eta hoi dena egin zenean, bildotsak bazutela kristoen importantzia, zerengatik hor kontatzen da nola bere hilobaren historian eta ospatzeko, jangoikoak erantziola ospatzeko ez da izan, bildotz bat hilta. Ja, bildotsak hiltzen ziren eta bildotsak ospatzeko zerbait ziren, ez? Eta hoi dena hor dugu eskuten, eta horre heldu zaizkigu, lau katu eta hemen ere Nafarroko parlamentua, babesten eskaintzen denena den lurra, lur komunala eskaintzen Amerikar batzui edo ez da izer, gu batre bostaxola diegun hoiei, eta hoiekin ari gara hor ez da baidan, eta, jendeak ulertu du. Orai arte bezala, 2.000 urte, hoi balio izan bali madu, hemendik aurrera ere balioko du. Eta gainera, aldaketa klimatikoari hor dugu. Gero esego nahi baduzu aipatuko dugu ere. Baina uste dut, arro egoteko modukoa izan zela, ganden egunean, Iruñan ikusi genuena, Bastandar eta inguruko erreka guzian ere, horko belatetik bertzealdera dagoen jende hori denak zen olako erantzuna eman zuen ikusita. 1000-tik goiti persona, horietatik seguraski ere, 1000 inguru Bastandarrak izanen ziren, beraz, egundoko marka da, 8.000 bizanleko, ez, herri txiki batetik, 1000 persona etortzea Iruñera, holako protesta lokal bat gainera ekartzera hiriburura, erran dut, horrek merito badu, eta erraten du zerbait seguraski ere Bastandar gizarteaz, ez, nahiko mobilizatua eta haserre dagoela kontu honekin. Bakarrik kontradizioa gero gertatzen dire, orai hauteskundea ditugut, orai beharko genuke ikusia lehengo manifa, hauteskundetan ere, berme berdina lortzen duen zerengatik nik uste dut gaurko gunean, Bastanen galdera egin beharko zen galdera importante bat talde guziei zaintzen, ja horren alde edo horren kontra zauden. Ezken finean gehien bat badaude taldeak horren alde daudenak, eta hoi babesten dutenak horren aldaketa, eta gero lehenguan manifan ere muturra nahi zutenak agertu. Hemen horren inguruan argitasuna behar digu eskatu talde guziei ikusteko ja zertan dabiltzan. Zerengatik, eta gero kusiko dugure, Magna ez da ibili hor azkeneko 2 urte hauetan hainbertze diru propagandan gastatzen, ez palimezuen argi borroka hori irabazi nahi duela. Eta horren inguruan ere horre ikusiko dugu, movida arraroak ikusiko ditugu zalantzarik gabe, ikusiz batzuk esperoz genituenak orai edo abstenitu egiten direla gai horren inguruan edo kontra egiten dutela zertaz. Pues hori ikusiz gero errengo genuke zerbait gehiago baina. Beldurra izateare libre da, el miedo es libre erraten duten bezala, ez? Baina, eta beldurroi ere zenbaitzuk behintzak badugu. Baina, segitu behar dugu hor, zergatik, nik manifan eran hemen 2000 persona hola izango gara, eta, azertatu nuen, ez? Beste gainerakoak ere alerran dute. Baina, ni kusi nuela ikorko irteera erotu nintzen. Eta arro, baina. Hombre, arro, egiz arro. Hortxe, marea arroxoi. Iruñeko kaleetatik barna, gainera gariekin. Bai, horrek ere ematen zion, beste zait kutsu polite entretenigarria ere, eta errespetai. Iruñeko kaleetako jendeak hor duen harrituek. Graziosoa zen guztia Carlos III-tik patxi jendeak beren lakosteko eta bolsuekin eta dena pijo eta gure atorrekin eta gariekin.
Bai jauna. Patxi, kontu gehiago, erdizeko utziko dugu, horrek ere emanen du zer solasak aitzinago. Bertze kontu bat, etxe bizitzarena, Patxi badakit gainera idatzitxo bat egin zenuela duela gutxi, eta azken aldietan hemen egontzarenean, beti mai gainean jarri duzun gai bat da, pentsatzen dut, kezkatzen dizun, zera bat delako, batez ere hemen Iruña herrian, ez? Bere biziko, nik uste dut, garrantzia eta arazoa sortzen duen gai bat delako, batez ere gazteengan akaso, baina ez dakit horrek justifikatzen duen, adibidez, orain toki batzuetan egin nahi dituzten 10.000 etxe bizitza inguru horiek. Begira, ongi bizitzeko, gu begiratzen ditugun lehenbiziko gauza dira, jatekoa eta babestekoa. Eta babestekoa da etxe bizitza. Eta gainera hoi, dirudienez, konstituzionala ere bada aldarrikapen hoi, edo beharroi edo konpromisoi. Hemen gaurko gunean konstituzio haundioi hor dugula eta horrek erraten du, lurra erabili beharko zela gainerakoei etxea eskaintzeko tresna bezala eta ez negozio bezala. Baina gaurko egunean ikusten dugu zoritxarrez ez dela hala. Eta zer ikusten dugu adibidez, etxe bakoitzen 9.000 etxe bizitza egin nahi dituztela. Eta horti Beitisago Galarraldean 4.000. Hor bakarrik, Barainainen, hori ikusten nuen azkeneko lurraia gelditzen zaion herriari ere, ja etxe bizitzak egiteko asmotan dabiltzaia. Eta hemen ze pasten da benen. Baina etxe bizitza berdela, baina 100 etxe bizitza egiten ari dire eta hau ez da inoiz asertzen, ez da inoiz betetzen, ze demonio ari da pasten hemen. Ze demonio. Eta gero, hor aztertuz pixket, hemen luzerako izango genuen, baina pixket aztertuz konturitzen gara behala etxe bizitza politika egiten dutenek kezka bakar bat daukatela. Eta da, diru ateratzea, diru erresa sakelaratzea, berdin eskubideak, berdin interesak. Bakarrik dirua bildu, eta dirua biltzen dute dirua dutenak ere, beraiek egiten dute gehiago pilatu. Eta ez dute erabakitzen udalek zen olako politika egin. Ez dire beraiek ere nik uste dut konturatzen. Hemen behar dena eginda aztertu ze beharrak dauden. Eta gaurko beharrak, eta hori dela 50 urteko beharrak, ez dire berdinak. Zertaz? Gaurko egunean etxeetan asko tresna gehiago ditugulakotz eta behar ditugulakotz ere gure bizimoduan segitzeko. Eta hemen egiten dena da betiko moldean egin. Adibidez, gaurko egunean Iruñan igual beharko ziren, nik ez dakit, baina hau egin beharko zen eraikitzen hasi baino lehen. Zenbat etxe bizitze behar ditugu? Pixkeko itibiti egin, azterketa psikologikoki badakite ze botoak eman behar ditugun eta denak azterketak eginez. Egin azterketak ikusteko ze beharrak. Eta horren ikusiko genuke, kristuin beharra izintzela 50 etxe bizitzak. Zaharretxe talde batzuk antolatzeko, adibidez, ez dakit, orai atzo subastatu ziren horietei bat, zaharretxea egiteko, donon izan ziren 10 gela, gehien aman komunean behar diren gauza, komedor, ez da, bertze bizi modu eremua edo baliabideak izango beharko genituzke, ez naski gaurkoa. Behir ezazu, hain da sartua aspalditik etxe bizitza negozio tresna dela, non lehen Iruñan, frankismoaren bukaeran, zenbait auzo, ez zuten auzoaren izena, zaizik zen konstruktorearen izena. Hor dago, errotxapean ondoan hor, Casas de Lainez, Abanko Barainainen, Txabakoitzen zen berriz, Harinas, Zizurkoi, horlakoak, bazituzten konstruktoria ziren bauzotako personaiak edo beren izenera emateko. Urdanizen etxeak, Urdanoz. Hola zegoen, ez? Eta lan hori dena egin beharra dago oraindik, eta 10.000 etxe bizitza egin baino lehen, hor beharko zuten lehenik azterketa bat egin, zenbat etxe bizitza. Eta gertze gauza bat, Iruña ez da munduko zentroa, ez da Iruñeko zentroa hemen gehiago badaude. Eta hasi gaitezen, etxe bizitza behar bat dire, non behar diren egin. Porque igual, importanteago dire, otxagin bi etxe, Iruñen 15 baino gehiago. Ulertzen duzu, behar dugu ikusi, nahi balima dugure, gure biztanlegoan, Nafarro osoan, edatua izan dadila.
Eta hoi dena egin gabe, bakarrik zenbat ordaintzen dut, eta karo, gaur ziren politika egiten, ez da subastan, ez da zenbat diru alkateak lortu duela edo. Olako tontakarietan ari dire, aztertu gabe zertan ari gara, eta zein importantea den etxe bizitza jende guziendako, eta beraz, galdegin gaurko gazteei, eta galdein gure atxunak, zertako nahi dutela beten 30 metroko, nahi badute eta badute, nik ez dietez ezkoik errain, baina zertako ez dietez eskaintzen 55 metroko apartamentu txiki bat non beraiek berotasuna, non beraiek garbitasuna, askoz ere erresago egiten halko zuten 50 metroko etxe bizitza batean baino. Hoi dena aztertu gabe, baina konstruktoriak heldu dire, eta konstruktoria markatzen dute. Zertaz egiten da etxe bakoizkoa? Oan beharra delako ez, trena nahi dutelako zorti sartu, eta hortako diru. Eta bertza eremu askotan ere berdin egiten da. Ez du inporte etxe bizitza, baina horrekin konsegitzen dugu dirua egiteko. Baina zu, etxe bizitza importantea da, ez du erten konstituzioa gainera hori beharrezkoa dela, eta hori lehenetxi behar dugula, eta zertako ez dugu bada egiten. Eta zertako, eske oso serioski hasi beharko genuke gai horren inguruan, planteatzen zer nahi dugun, bueno, gauz guzietan bezala. Hora, karo, ikusten baduzu, Banko Santanderrek irabaziola, 7.000 milioi euro urte batez, zertako ikara lanean tontu batzu bezala inbertze jende. Aizo bedugu lana guztia eta hemen Banko Santanderren zati betartzea, berzaz bere ikendu. Erren dut, hau dena gaizki egina dago, baina unitzetan gaizki eginare gainerakoak ez dugu aski salatzen, bertzen egoera berri batzutara eramateko gure gizartea. Zure inpresio patxi da, ez direla behar, etxe bizitza horiek? Berez ez saiatu ginen, zergatik neango zinegotzi izena naiz, saiatu ginen Maldortan dena arbola patzen. Eta hor gaten bazara kusiko duzu, inbertzea akazia badaudela hor landatuek, horiek, ni horren arduradun nintzenean egin ziren zuhaitz horiek. Zergatik nahi genuen zen, pues bueno, Maldoi dena ez, orai, ez zuten kontra egin zuten orduan, karo. Orduan, gure taldea zen berritsua, bueno, dena bezala, baina bertzea bazituzten, kristoin importanteak zirenak tekniko bezala, eta karo, azkenean, irabazi gintuzte, zengatik urten genuen hori berde mantentzeko. Baina hor ez da etxe bizitza beharrik. Etxe bizitza behar dira, etxeak falta direlakotz. Ez naski, hemengo nagusiak aberastu nahi duelakotz. Begirazazu, zizur txikia eta zizur handiaren tartean. Adibidez, bazen zati bat, eta plana egiterakoan agertzen zen berde. Eta hemen zertako ez du etxe egiten. Lurren nagusiak errandu ez duela urbanio nahi. Bera nahi duela hemen landatu ez zait. Eta, bueno, hobe, ez bali medu egin hobe. Lenguen galnitzen zizurrera, ganden hastean, eta zer guztien dut, denien obrak egiten ari zirela, ja? Denak etxeak egiten. Eta ze pasten hemen, horiek beharrak dire edo ez dire beharrak, eta beharrak badire nola beharrak dire. Edo egiten ditugu gauzak arrazoiez, eta gehien bat epe ertainera, edo berzera zobe utzi dauden bezala. Eta gehien bat etxe bizitzaren gaiarekin, gainera gaur badago, gabezi ez dakit, baina krisia bai, nola baitere jende urduri dago, gai hau aipatzen duzunean, gehien bat gazteak arazoa dituztelako zuei mantentzeko. Eta xarrak ere bai, zengatik ez dakit zer egin alako pisu handiekin hainbat lekutan, ez? Eta gero, herrietan. Gaur egunean, Erizondon ezin duzu etxe bat alokairuan hartu. Zertizue, zertako dago hemen politika municipal hemen behar dugu, hau dena behar ditugu bertze modu betera, aztertu bertze modu betera ikusi, eta baina lehenik behar da filosofi bat landu, eta filosofa bat barneratu eta arrazoitu. Eta orduen, hasiko gara lanean dauden arazoak konpontzen. Berze kontu bat, Patxi, bere etxetik kanpo bai bizi dena, baino nizbenka etxera bueltatzen dena, Patxiren suminaren dako, hausen da Juan Carlos jauna, Borboia, eta uste dut azken aldian ere ikusi izan dugula, hemendik berriz, Patxi, ezagit nola hartu zenuen bere etorrera, ezagit ospatu zenuen txampan botila batekin edo. Ez, baina, nik uste dut maizago torri beharko zuela, zergatik tortzen den aldiero beren astotasuna gehiago irakusten gaitu, eta horrekin, espero dugunak behintzat, zenbaitzuk espero dugu, hoi alik eta laiztaren gertatuko den, edo bere eriotza, edo bere dimisioa.
baina lotsagarria dena da, erakusten gaitu daudela gure gizartearen ispilu bat, non ikusten dugu gure demokrazia oso eskasa dela. Nola patzen aldugu gizonik lapurrena, eta gizonik tontuena, eta gizonik ergelena, hemen errege buru deus ez egiteko, kristoin jornala, eta gainera, gauza bat ulertzen ez dutena da. Onartu egiten zaio, eta ematen zaio baimena lapurtzeko. Eta konstituzioak egiten du. Baina nola daiteke persona bati ematen aldiozule zuk horrelako, eskintzen aldiozule horrelako aukera. Baina nor da hoi? Nor da hoi? Karo, zergak non ordaintzen ditu? Espainiarra, Espainiarren buru, Espainia salbatzailea. Eta non egiten du bere parte hartze, zer dago orai tartean? Pues deus ez da hori gainera, atrazaio, alaba baten izena hor izen daitekena eta, pues bueno, pues hori jende askotarako, ai, gure erregea, ze pasten da hemen, ze pasten da? Pues ze pastuko da. Miseria eta miserien inguruan, bueno, diru kontu ez, baina persona kontu bai, nola izan daiteke olako personaje bat Espainia, bueno, zertarako erregeak, eta gainera erregea bada zertarako tontuenak, eta zertako lapurrenak, eta zertako konstituzioi onartu lapurtzeko baimena eskaintzen bali madu, porque horrek bali madu almena ebasteko gainerako guziak ere bera bezen guapo behintza bagara, eta guk ere beharko genuke eskubide berberoi, ez? Baina, hauei berdin zaie, eta gehien bat hemen lotsagarria dena, PSOE eta PPren jarrera. Galdin delaik edo eskatu delaik parlamentuan erregearen kontra zerbait bozka ematea, berehala gandire erregean. Baina nola izan zaten miserableak. Nola ematen aldioze babesa horrelako personai bati. Unek egin dituen balentriak hor ikusite, gogoan izin duzu hartzaure bozkortu zuenean. Baina ze itxura eman duen gaina, baina gehien bat, unten, inbertze diru lortu du, inbertze diru badu alde guztietan, denek badakite baduela, pixke segitu orduko berehala harpatuko zuten, baina errege isilik, mantendu isilik, gutzi ebastera lapurreta libre da, berarentza libre. Eta berarentza libre bada gainerakoentza zertaz, ez? Eske pena mangarria da, gure politikarien inguruan ere askotan PSOE eta, bueno, politikariek ez, PSOE eta PP horrelako jarrera izatea. Hoi, lotsagarria, ezin da mantendu hoi, personai bat, bueno, errege bezala ez dugu deusteko beharrik, horren beharrik, eta monigote bat bestik ez baite, baina gainerakoa, horrelako baimenak ematea eta horrelako aukerak eskaintzea, nahi duena egiteko eta nahi duena lapurtzeko, bueno, ja hori denak gainditzen ditu. Lapurtzea onartu duen bertze bat, azken egun hauetan berrietan egon dena, Patxi, Lasarte Oriako alkatea, eta kasu honetan baitere, PSE-ekoa, eta, bueno, nik uste dut andana bat, hau da nire susmoa, andana bat poztu direla, ezta, ezagutzen zutelako Andre honen nondik norakoak eta jokabideak zein ziren, eta badirudi, behingoz frogatu dela, alaxe zela, ez? Eta iruzurraren gainean, eraikizuela bere boterea eta bere mandatua. Baina ez diote ez zaio deus pasten. 1.000 euro isuna, baina ze pasten da hemen, lapur guziak 1.000 euro isuna, 1.000 euroko isuna. Joder, semaforo bat gorrian pastea truke bezala da, 9 urtez diru publiko lapurtzen edo desagertarazten egotea. Baina zer da hau? Hoi ikusi genuen, nik segitu nuen orduan ere hoi agertu zelek, argi nuen nondik norakoak. Bueno, eta zenbait gauz orai erraten ez dituztenak, hor sensibilitatea, afektibitateak ere tartean bat zeuden, afektibitatea edo sexua. Denbora batez behintzat aipatzen zuten horren inguruan ere zerbait. Baina, ez da, zer pasten da, zer hemen politikariren bat arpatzen dutelaik diru kakan sartua, ez zaio deus pastu behar? Zer, 10, 12, 20 urten buruan epaiketa bat agertzen dela eta errudun partzial dela eta nola pastua den edo preskripzioa edo badagola hoi olora utzi. Berazazu, Gasteizen PNV-ko hiruak Telleria eta horiek, inorrez da horietek naski kartzelean sartu. Eta sententzia, bueno, delitu horrei dela 10 urte, sententzia horrei dela ez da izen bat hilebete. Eta ez dire sartzen. Zaplanak ere kantzerra mentzen. Hor gusten dugu telebistan eta inoiz ez duen zuten eramaten dutela Zaplana Valentziano, Eta orai, unekin ere berdin.
Bueno, Urralburuk egun euro nik uste dut egun euro ordaintzen dituela hilabetean ebatsitako guziaren ordez. Joder, nik ere nahiko nuke berak ebatsi zuen guzien eriman, eta nik jarriko ditut egun euroak horren truke. Izki, halako gauza impresentablak erain dute, no, la justicia es una... Izki nola egin dezakete, nola egiten aldituzte olako gauzak. Eta ikusten ari gara gero eta gehiago, baina, karo, erreferentzia morala etikoa beharko lukeen hau da estatu burua lapurtzen ari da. Eta lapurtzea egiten zaio, aholkatzen zaio ebastera, pues ya está, pues egiten dute, eta hemen justizia non dago, pues langileak kentzen digute IRPF-en eta ez da izan gauza egiten dizkigute, baina hemen printzipioak banaketa, errespetua bertzearekiko, horiek denak desagertu dire eta horiek gauza horiek ezparime daude gure gizartean egunerokotasunean, pues gure demokrazia nahiko eskasa da. Eta hala eran beharko dugu eta hala salatu beharko dugu. Jendeak patxi zigortuko ditu hauteskundetan alderdi horiek, hor dugu maiatzaren 28a, erkidegoko eta autonomietako hauteskundeak eta baita ere udal hauteskundeak. Untaz ez gara solasean aritu orain arte, ez dakit patxi, nola ikusten duzun, hemen behintzat Nafarroako egoera. Zoritxarrez, badakizu ze pasten den, edabideak eskura dituzte erabat, eta beraiek gaut egun errepikatzen dituzte, nahi dituzten gauzak eta azkenean dena katen da hankazgoiti ez. Eta orai ere ikusiko duzu zenbat tontakeri, gezur, miseria errango dituzten hemendik hauteskunde eguna arte, hauteskundeak pasa arte ez. Horrengatik aldaketa handieik ez da izanen, orai hoi bai, mantendu dezakegu ditugun zenbait gauz. Zerrengatik oraindik ere hor badaude agertzen diren zenbait, horiek bai beldurra oraindik handioagoa ematen dutelako. Ez dakigu ze pasten den, baina zoritxarrez, begira, podore ekonomikoak badituzte tresnak importante eta beharrezkoa direna beraientzako. Eta tresna horien bitartez funtzionatzen du gure gizarteak. Alde batetik dugu podere eklesiastikoa, geren mentalitateak, geren pensamoldeak, geren lantzeko, apezak eta predikoak apezazuzuk, inbertze herritan asteburuero mitin bat badagoela. Porque niri erraten banaun horbaitek, eliz ez dela politikoa, esango diot barkatu, baino hobe bertzen horbaiten ganagatia buruoi apaintzera, ez? Berzenaz hori zin dugu militarrak. Berzenaz hori zin ditugu epaileak. Horiek denak hor ditugu talde bezala gainera momentu batean erabiliak izaten aldirenak gauzak aldatzeko edo gauzak ez aldatzeko izango dutenak aukera edo indarra hori egiteko, ez? Horrengatik gaurko egunean, orai bai, tresna horiek ditugu, horiek ere aprobetxatu beharko ditugu, horiek gutxi badira ere, baina gaurko egunean ez gaude sobera horiek ere hankazgoiti botatzeko. Eta horrengatik beharrezkoak ditugu horiek salatzea, horiek gainditzea, baino jakinez, oso zaila dela, baina pausoka eta gizarte mugimenduaren esker hobera egiten dugu eta hainmeka gauz egiten alez dituzte edo ez dira usartzen egitera egoera den bezala delako. Horrengatik, buru berrak aiko gara botoa eskatzen ezker eta progresisten jendeen alde, zeren beharrezkoa eta euskaldunen alde, zerengatik beharrezkoa da pausoak ematea eta gehien bat atzera ez egitea. Eta hortxen egongo gara berriz ere maldagoiti, baina zoriontsu eta gogotsu badakigulako ere hor dagoela gure etorkizuna eta tarteka 2000 personare Gazteluko plantzain juntetzen aldi dela eta. Patxi, Iruñean eskuina edo ezkerra, zer ikusiko dugu? Zalantzarik gabe ezkerra ikusiko dugu nagusi Iruñean, Asiron izango da gure alkatea. Gaina nire zerrenda hortan agertzen nahiz nonbait, ez egite, suplente bedere behinan. Eta ez dago zalantzarik hortxe gaude, baina ez dugu boto bat ere galdu behar. Aukera hori argia dago, baina ez dugu guk erraten bakarrik. Gaurko gunean inkestak ez dute egi borobilik erraten, baina berdin du hori nabari da hor, eztabaida zutsu bat badagoela ikusteko ja nork irabazten dituen. Zei talde den, talde handiena edo gehien duen taldea.
Eta, bueno, pues, lanean gogoz, gustora, denetan zabalduz gure eta gehien bat irakutsiz, guk zer egin dugun, zer defendatu dugun, eta azkenean 4 urte hauetan zenolako aldaketa, zenolako garrantzia hartu dugun guk politikan, bildu izan da azken boladan, bueno, hor aritu dena, inbertze gaietan, aldaketaren alde, aldaketa bultzatzen, aldaketa antolatzen, jendeen bertzeekin batera gehiengoa egiten albazen progresistare hor lan zen, gure lanari begiratzen bazaio eta ze printzipio babestun duen talde bakotxak ongi begiratzen balimeda eta aztertzen bada, argi dago, hor bildu dagoela buruan destakau. Hortxen ikusiko dugu, ez da gizia pasatuko den, Patxi, posible da bilduk ateratzea UPNek, baino bozka gehiago, Iruñean? Erabat posible eta gainera ikusiz beraien artean ere dituzten liskarrak eta baino gainera unian ere bi talde gorkasik ondoan mitina egiten gainera hortzilerien, onbeti ez da inortzen PP eta UPN izan zitekena etxaiek handiena, baina bueno, orai beraien artean ematen ari dira itxura ikusita, uste dut hor argi dagoela posibilitatea badaudela orai bakarrik, hemendik maiatzen bukaera arte, buru belarria aitu behar dugule, botoak irabazten, botoak eskuratzen pausu hori emateko. Eta behingoz, ja eskuina Iruñeko kudeak eremutik kanporatzea. Patxi, azkeneko kontu bat, aure aski alaia, Lehortea. Lehortea bizitzen ari gara, gure inguruetan, hortxen atera zen atzo berrietan, Lehorro buru andana batetan, herriberan, 40.000 hektarea bat dirudi, 40.000 hektareak pairatuko dutela. Lehorte hau, seki hau, eta, dirudi nekazaritzan, eta beraz, gizarteko gainerako aspektuetan, egoera ez dela onena, Patxi. Ni egun betez gogoan dut, Artajonara ninduen, Artajon inguruan eta hotxeko zenuen uda batez, uda zen, hartua ia unditzue, eta ureztatzen. Pena mangarria zen ikustea, zen olako ur kantitatea ari ziren hartuari botatzen hor. Eta karo, zertarako hau? Ez du importu, ura gero horrego inde. Begira, aspaldion hasi ginen, teknika modernoekin eta gehiago produzitzen eta ez da izen bat gauzekin, gure eremua lan zen. Eta ez da errespetatzen naturak dituen beharrak. Ze pasten da gero? Pues pasten da pasten dena. Hau ez da etorri zerutik. Zerutik ez da etorri, arrazen duzu. Zeruan gelditu da edo ez da egin non. Eta zer egiten ari gara. Horren gainean dakitenek, erraten digute, hemen kristuin arazoa heldu zaigula ura desagertzen ari delakotz, eta hemen Lehorteak dakarrelakotz gaur dugun gabezia edo gaurko galerak, ez? Eta beste alde batera begirari gara. Ja bakotxak berea lortzen duen, ja bere diru gehiago lortzen duen, subentzioak handik atratzen dituen, eta bizet. Baina egin beharrian horre etxe bizitza munduan bezala, proiektu bat, zenolako beharrak ditugun, zenolako eta ura duen garrantzia eta ura nola respetatzen dugun klima babesteko eta inbertze babesteko, ez panimen ditugu gauzak egiten, gauzak berea nolapait ere aldarrikatu egiten dute. Behin entzunion gizon bati itxaso bazterian erten zuela eske, el agua del mar tiene escrituras. Tiene escrituras, egia da, beraiena zen eremu hoi, beraiena zen bizimodu bat, beraiena zen beharreko uroi, baina karo, kentzen ari balin bagara hoi dena, pues hau da gertatzen dira berean ere, hemen nahi dute dena txapaz bete erreniegain beste aldea, eta inolako errespeturik gabe, ez natura, ez laborari lana, ez da, eta horren ondorioak heldu dire bertze hauek edo. Eta hemen ere berdin, hasten gara politika bat egiten, non ura errespetatzen dugun, non lurra errespetatzen dugun, non natura errespetatzen dugun, pues horrelako gauza gero eta ize gehiago izango dire, gainera, orai urtzen ari dira hainbertze tona eta tona, horma tona, baina ez egin oraino iritsiko gara, baina ez palime dugun egurria batzen, eta nik ez naiz hor azaltzeko zer ondorioak ekarriko dituen, baina irakurtzen dut gai honen inguruan dakitenak, eta ikusten dugu zer nolako gauzak. Birazazu, urtegiak hor badugu Ilesako urtegi hori hor usten ari dena, inbertze milion sartzen ari dena, ez daite zertarako balioko duen,
baina, bueno, nonta desegiten duen natura, nonta desegiten duen gainerako guztia, ez zaila importa, nonta zerbait subentzio bat harpatzen bali madut ere lehortia dela horren ondorioz, pues konten eta jazta, ez? Baina horrela ezin da, edo kudeatzen ditugu gauzak, edo hasten gara gauz guztiak aztertzen eta ikusten, eta kudeatzen bere maneran, edo bezenaz, gaizki biliko gara. Hortzen gaurko berrien errepaso txiki bat, azken aldian ikusi ditugunak. Patxi, gaurko hemen utziko dugu. Ez, beste detailetxo bat, bi, alde batetik, mai inguru bat antolatzen dugula hemen bi talde sozial. Aski interesgarria gainera, edabideen inguruan. Ahotsa eta gardentasuna, bai. Edabideen inguruko las cloacas del Estado. Ez da bai da oso persona interesgarriak, gainera horri buruz hor egiten digutenak, Hortzilerian, eta bueno, gero beraiekin afaltzeko aukera izan dugu. Juan Cruz Lacasta, Jonathan Martínez, Ricardo Feliu eta Ina Afinogenova, jakiteko, norregonen diren, hortzen solasian. Bai, eta gero beste gauzatxo bat ere, hau tristea eta oso gogorra, eta hau ere betikoa, gutxi batzu, beren podorio eta beren dirua mantentzeko egin behar dutelako nahi dutena bertzen eskubideak errespetatu gabe, hanan preso palestinarra atzo erantziguten hildela. Hildela pesazu norainoko desesperazioa behar duen edo nolako indarra izan behar duen bere ideien alde eta zein gaizki egon behar duen palestinar batek 50 urte, horrelako zerbait egiteko bere burua hil arte, jangabe eta egotea. Eta bueno, gehien bat ere arazo bat dago. Lapurreta bat, denetan arazoa dagoen lekuan beti badago lapurreta bat. Hoiei ere lur guztiak kendu zizkieten, eskubide guztiak kendu egin dizkate, eta orai ere, hau ere atxilotu zuten ez egiten bat aldiz, ez egiten zertaz ere, ez duen importa. Nonta kentzen dioten ahotsa, nonta hitz egiten duenari isilarazten zaion, gainerako guztia libre da, eta bueno, gogoeta horrekin utziko dugu gaurkoa, pentsatuz, mundu hau aldatu egin behar dela, mundu hau beharrezkoa beste modu batera, beharrezko moduan eraman edo kudeatu behar dugula. Hanan, 80 egunez, goze greban eta azkenean bere heriotza, Palestinan protestak honen arrazoiagatik eta Israelen partetik errepresioa, jakin dugunez, antxen ere iskanbiak 2023 honetan gainera. Palestinar andana baten heriotzak edo erailketak egon dira, beraz, hementxen ere oroitaraztea, Patxiren eskutik, munduaren alderdi edo zokorretan gertatzen direnak. Patxi, bertzerik gabe, utziko dugu, mil esker. Zui. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur sasoi honetan ohikoagoak diren balioetara jaitsiko da temperatura. Eguerditik aitzinera brisa altxatuko da eta era horretan beroa arinduko du, maksimoak 28 graduren bueltan geratuko dira. Zeruan ostarte zabalak nagusituko dira eta giroa eguzkitsua izanen da ia egun osoan. Ez da baztertzen iparraldean, barnealdean, arratsaldean zaparradaren bat botatzea. Eta hortziralean giro lehor eta eguzkitsuarekin jarraituko dugu eta temperaturan ere ez da aldaketa handirik espero. Goizean goiz lanbroa agertuko da zenbait txokotan, baina gainerako orduetan zerua nahiko oskarbi agertuko da, goi-hodei eta erdi mailako hodei batzuekin. Goizean haizea ahul ibiliko da, norabide finkorik gabe eta atxaldean brisa sartuko da. Hala, temperatura maksimoak 28 gradu ingurukoak izanen dira berriro. Gaur bertan, atxaldeko 7:00, hortzegun honetan hitzaldi interesgarria, Zabalguneko Zibiboxean, Zabalguneko Harresiak 3 hortxean izanen dugun hitzaldia, San Nikolaseko portaletik, uste dut, hemen txen badut apuntatua, Ziudadelara, hori da, jorratuko den gaia, erraten dugunez, 3. da, hau da, egon dire bertze bi hitzaldi, pentsatzen dut Harresien inguruan, gaur kontatuko digo egin zuzen ere, hitzaldia ematen egonen den historia zalea den Javier Mangado, hemen egona da lehenagotik ere eta badakigu plazarra handia dela berarekin solastea, beraz, lehenik eta behin, atxaldeon Javier. Atxaldeon Gorka, plazerra nirea ere bai. Mil esker gurean egoteagatik. Javier, aipatzen dugu,
hirugarren hitzaldia honakoa, pixket lurreratzeko eta norbaitei joan nahi badu gaurkora kokatuago egoteko. Aurreko bietan, zer jorratu da? Gauza lehenagatik dator, kontua da hitzaldi sorta bat dela, ziklo luze bat, bost urte daramagu, eiken zabalguneko kontuei buruz, zabalgunari buruz. Eta orduan, harresiak hain zuzen dira, 4 hitzaldi, hau hirugarrena, eta bertze bietan, lehengo bi zatitan ziren, zera Medialuna parke inguruko zatia, gaur egun arras desagertua dagoena, tartekoa, orain Gazteluko plazatik haratago zegoena, eta ez dago ez da aztarnarik ere orain, lurrazpian bai. Eta hirugarren hau izango da San Nikolas Portaletik, hau da San Ignacio Elizaren ingurutik, Carlos Hirugarren zine aretoa zegoen tokitik, Ziudadelaraino, azkeneko puska. Zergatik aukeratu dituzue, Javier, harresiak? Zer dute harresi horiek interesgarritzat horren inguruko hitzaldi batzuk egiteko? Alde batetikan arras desagertuta daudelako. Lehendabiziko arrazoia nik uste dut eta interesgarriena hauxe da, ez? Eta ordan gaur egun handik paseatzean, helburua da ere bai paseatu, gero entzungo duena, izaldia entzungo duenak paseatzeko handik, ez? Baina ez dago inongo arrastorik, orduan nolabait gidatxo bat izatea. Hemen zegoen harresia, hemen zegoen baluarte bat, hemen zegoen ez dakiz zer. Hori da. Hori da, batez ere, arrazoia, harresiena, aurreko hitzaldietan, zer moduz? Hau da, jendea interesatua? Bai, batez ere erderazko, bi berzio egiten ditut, euskeraz eta erderaz. Erderazkoetan, betetzen da, tokia ez da oso handia, baina bete da, eta euskeraz, familia artean da daude, oso gustora, gainera jende ezaguna izaten da nolabait esateko iaia beti, eta orduan, oso gustora. Gaur erzaldean ere bai, batzuk bilduko gara. Hortxean, gonbite hemendik ere bai, hitzaldi interesgarri horietaz gozatzeko. Gaurko kapituluan, aipatzen genuena, Javier, San Nikolaseko portaletik, Ziudadelako eremu horretaraino. Aipatzen ditzun, Javier, gainera, kamaratik kanpo, ni gain zuzen, ni baztango naiz, ez dut ongi Iruña ezagutzen, eta atzo ezagutu nuen, edo atzo behintzat jarri nion arreta, San Nikolaseko portalari. Konta eguzu pixkat, zergatik ibilbide hau? Ibilbidea, zergatik orain beste toki batean dagoen, izango zen kontua. Karo, bertze toki batean... Arras desberdina da. Bai. Lehen zegoen, hori, San Ignacio Eliza dagoen tokitik, San Ignacio torbidean, erdian, gaur egun erdian, lehen zen muturrean. Handik kanpora, ez zegoen deus, zelaiak eta historiak. Orduan, zabalgunea eraiki zutenean, zabalgunea eraikitzea izan zen oso premiazkoa Iruñan. Iruña zaharra oso jendez beteta zegoen. Etorri ziren hainbat etorkin, langile eta ezin sartu. Eta problema nagusiena zen, bazegoela lege bat, etxeiten ari gara, 19. mendean, 19. mendeetan, lege bat orokorra, Espainia osoan, hiri bat gotortuta baldin bazegoen, eta gehienak gotortuta ziren, harresia babesteko, defentsa egokia egiteko, ezin zen ez eraikin ez landatu, ez zuaitzik landatu, handik kilometro batera deusez. 2 kilometrotara eraikin adriluzkoak edo adobezkoak, kainoikada batekin suntzitzeko modukoak. Eta zuaitzik ere, zuaiskak edo olakoak. Eta 3 kilometrotara, gehiago. Eta barrutik, kontua da Iruñan, barrutik ere ezin zen. Zergatik? Iruña eta Nafarroa konkistatuta izan zen, 16. mendean. Arez geroztik, birkonkista, legezko jendea, legalistak esaten zirenak,
Claro, birkonkestatzeko nahian zeuden, eta saiakera batzuk egin ziren, guztiak porrot, baina egin ziren. Eta orduan, claro, hemengo konkistatzailea beldur ziren, berriz eraso egiteko, ez kanpotik, baizik eta barrutik, ze barruan zegoen hiria. Eta jendea ere bai, konkistatuta hartzen zuen haien buruak, ez? Orduan, claro, Ciudadelatik adibidez, gaur egun dagoen, Inmaculada monumentua, Tres Reyes hotelaren inguru hori, eta handik Ciudadelerainoko etxeak eta etxadiek, hori deus ez. Horret zegoen, zer zegoen hor? Deus, belardi... Deus, bai, osea, eremua, orubeak. Ezin eraiki, ezin erabili, baratzeren bat edo jartzen zituzten, baina, klaro, izateko, defensa urruna, ez? Ateatzen baldin baziren eraso egiteko hiritik, ikusteko, garaiz ikusteko eta kontra egiteko. Lurretik bera, pentsa ezagun orain Gazteluko Gibela, Buelta al Castillo, dagoen defensa hori, Ciudadela horrekoa, dena da lurrazpian. Dira lubanarroak, fosoak eta baluarteak, baina zuk jartzen baldin bazara jlatzi zen, ez duzu deus ikusten. Hurbiltzen baldin bazara, bai, sekulako harresia dago, ez? Eta lubanarroa, eta bide estalia, bide babestua, azpitik. Harresiak egiten ziren bera, ez pasatu ahal izateko. Edo, enboskada egiteko. Sartu ezkero, araño, heldu ezkero, egin behar zuten behera, eta berriz gora. Kontua da, harresiak gora baldin bazituzten, hoi kasi bentaja bat zela, ez? Claro, kainoikada, ireki hor zulo bat eta aurrera. Bai, kainoiak oso potenteak ziren, eta orduan, haulako gazteluak, pelikuletako gazteluak, ezinezkoa ziren. Eta horregatik, baitugu Ciudadela inguruan, ez? Beherapen zuloiek, karo, ez gara konturatzen, baina, hori, zentzu hori dute horko beherapen hori. Eta orain falta diren, eraitsi ziren harresiak, San Nicolás Portaletik araño, ere bai baziren horrelakoak. Baziren lubanarro handi bat, kanpotik ezen ikusten, kanpotik nibelean zaude, mailan, baina zula handia zegoen tartean. Eta harresi, luze bat, gaur egun García Ximenez kalea dagoen norabide hartan. Ez kalean bertan, ezik eta autobus geltoki zaharrearen barruan zegoen. Baina norabide berdina. Pentsatzen Baluarte plaza, gaur egungo Baluarte plaza eta Baluarte eraikina eta hori guztia, bazela bastioi bat, bazen Baluarte bat. Baluarte bat, Ciudadelakoa. Haundiagoa, bertzeak baina haundiagoak, ez baitu 6 punta edo 6 zona dituen? 5 punta ziren eta guztia berdinak. Bale. Berdinak. Gaur egun badaude 3, eta beste 2 ziren San Anton eta La Victoria. Eta horiek biak kendu ziren, eraitsi ziren. Egin zen ez, Avenida del Ejército hori pastu genuen? Baina ez Avenida del Ejército egiteko, ez eta lehenengo zabalgune bat egiteko. Eta dira, etxe horiek, Los Tres Reyes hotela, hortik Ciudadelaraino dauden etxe guziak, hori ziren lehenengo zabalgunea. Horan, militarren baimena lortu arte, eraikitzeko lortu arte, pasatu ziren, sekulakoak, eta hori 19. mendean. Baina azkenean, 1880 inguru, lortu zuten baimena, eraiki zituzten, hainbat etxe, ze dira, 3-4 kale, 3-4 karrika eta etxe batzuk, ez? Baina horren erdian, militarrek beraiek eratu ziren. Gorde zituzten beraientzat. Kuartelak egiteko, etxe bizitzak haientzat egiteko, eta gero, parlamentua dagoen eraikina baita ere egiteko, eta beste hainbat, total. Iruñerako etxe bizitz multzoa zen oso eskasa. Total, ezen oso eskasa, beraz garestiak. Horan, zer lortu zen, Iruñeko jende nagusiak erostea etxe horiek. Baina ez jendea, ez herritar arruntak. Ordan problema jarraitu zen berdin. Eta bat zegoen osasun problemak ikaragarriak, higiene eta hori, sekulako
kaskarra zen, ez? Eta orduan, bueno, pues, irtenbide bakarra zen harresiak eraitsi, eta handik Lautadaran barna eraikitzea. Osea, gaur egun dagoen zabalgunea. Zabalgune osoa da, mesetaren muturreraino. Eta mesetaren muturra, pentsatzen dago, Lezkairun. Osea, dago eremu oso gozoa. Baina lege horrek, lei de zonas protegidas, deitzen zena, lege horrek eragozten zuen. Eta orduan, mila buelta eta mila tramita eta mila bide ibili ondoren lortu zuten. Baina 1915ean, osea, aurreko mendean, joan den mendean, bertan. Eta ordura arte ezin izan zen deus eraiki, ez? Orduan, han ziren... Momentu, handik ongi ulertzeko Espainiz Iruñakoa eta aklaratzen ongi. Garaietan beraz, harresiak joaten ziren, gaur egungo, ez? Alde Zarra dagoen toki horretatik, Portal de Francia, eta ez, hor joaten dire bueltan inguratzen Alde Zarra, eta gero nondik joaten ziren, hau da... Bai, Labrit pilotalekua. Hor mozten da, harresia. Ordan, harresia, zuk aipatzen duzuna, Redin inguru horretakoa, heltzen zen Labrit baluarteraino. Labrit baluarte da, handi hori, ez? Eta handi jarraitzen zuen Iruña aldera, goian, zezen plaza dagoen parean, Hemingway monumentuaren parean, nivel horretan, bazegoen ate bat, sartzeko, portale bat, hau bezalakoa, San Nikolas portala bezalakoa, xumexeago, baina sarbide bat, ez? Eta handi jarraitzen zuen, eta hori dena suntsituta dago, arras suntsituta, jarraitzen zuen, buelta ematen, gaur egun Gaiarrean txokia dagoen tokitik, atzetik. Bale, atzetik. Atzetik, Cortes de Navarra, baino Orreaga etorbidetik jarraitzen zuen, bueltatxo bat ematen, San Ignacio Elizaraino. Tan zegoen portala, portal nagusia, San Nikolas portalea. Claro, eta kontua da, ez, gaur egun zabalgunea den guzi hori, hori zera lautada bat ezin zelako deus eraiki. Eta Lubanarroa, fosoa. Fosoa, eta, klaro, bazegoen, harresia, militarren izkeran, esaten da, eskarpa, euskeraz malkarra, ditzen zaio, malkarra, harresia, gero, Lubanarroa, fosoa, eta beste harresi bat, aurrez, eta kontra malkarra, kontra eskarpa deitzen diote, kontra malkarra. Claro, enboskada egiteko, etzaiak han harrapatuta geratzeko, ez? Eta, claro, gaur egun Ziudadelan ikusten dena da oso ikusgarri eta adierazgarri. Ziudadela ez da bakarrik bost baluarte eta kitxo, dira, kontraguardiak aurretik, badaudela bideak, laberintoaz dantzeko bat, eta hori guztia, zertako, hainbeste harri, hori garestia da, eraikitzeaz, hainbeste harri, hainbeste bide, hainbeste txoko, hainbeste... Baina, zu jartzen baldin bazara, edozein txokotan, begiratzen baldin baduzu Ziudadela aldera, eta ikusten duzu, zuzen, kainoi zulo bat, kainonera bat. Ordan, ez zara liberatzen. Sartzen baldin bazara, sartu ezkerozik edo zein tokitik, baduzu artilleria edo fusileria gainean, baina gainean. Baluarten ez, punten izkinean, sartzen bazara ez, tarte horretan, hor, gematzen dizute gurra. Bai, eta badaude, kainoia jartzen ziren aurrez aurre, baina baita ere, zeharka. Heldu ezkero, hori oztopo horiek guztia gainditu ezkero, heltzen baldin bat ziren, harresi nagusiaren oinarriraino, alboetatik badute kainoiak ere bai, zapa, matxakatzen. Orduan, sekulakoa. Oso polita da, Ziudadelatik paseo bat egitea, hortik, goitik, eta agertzea, begiratzea, kainoi zuloetatik. Kainoi honek zer egiten zuen? Eta ikusten duzu, etortzen zena, handik etortzen zena, sekulako jipoia jasoko zuen. Eta gainera, hainbeste errekobeko, hainbeste txoko, hainbeste erdizkutu,
zen, pentsa zagun, 16. mendean, 16. mendeko kainoia ziren, batez ere proiektilak, ziren bolak, bolardoak deitzen ziren, arriskoak edo bornizkoak edo, baina bolak. Horrela, kontrolatzen baldin bazara, zera Ziutadelatik, eta baita ere San Bartolome, zera gotorlekutik, Medialunan dagoena, ikusten baldin baduzu, han dago ere bai fosoa, Luganarroa, eta kontramalkarra. Eta zu jartzen baldin bazara aurrez aurre, ikusten dituzu kainoiak. Eta jarri dituzte, orain, bi kainoi, apaintzeko eta, baina, kainoi zuluen norabidea da, ez da horizontala, da pixkat bera. Zergatik? Hori guztia zen glaziz, ez zegoen etxerik. Ordan, erasotzaileak hurbildu behar ziren handik, tokia zabal-zabali dago. Eta ordan, tiroak jasotzen zituzten goitik pixka bat bera eta maldan bera. Olako bola bat, baldin badator abiadura hundiz, tiro bat egina, ez? Lehenengo, harrapatzen duen lehenengo soldoa akabo. Baina jarraitzen du, 2. bat, 3. bat, 4. bat, eta 8. bat, eta oran horri hanka hortziko dio, edo, bai. Eta orduan, Ziutadelan, eta baita ere, orain falta den harresi zati horretan, enboskatuta geratzen baldin badira, harrapatuta geratzen baldin badira bi harresien artean, tiroak egiten ziren zuzen zeharka eta errebotez. Kontramalkarran errebotatzeko. Osea, zeure harresiaren aurrekoa errebotatzeko, ordan, jasotzen zituzten zuzeneko tiroak, baina ikusten duzu, eta bueno, nolabaiteko defensa duzu, ez? Baina, klar, pin, pan, rebote bat, eta atzetik errepotzen zaitu ere, bai. Osea, infernu horregia zen. Eta rebotatzen zuen hainbeste? Eta puskatu. Puskatu ezkero metraila bezala. Egiten zuten, puska bat, soldadu batek, beste harrapatzen zuen, ez? Claro, pentsatzen duzu, bola bat eskibatuko nuke, baina ez, claro. Baina, toki guztietatik etutzen ziren, infernu bat. Kontua da, behin hori, sekulako lana izan zen, hori guztia erakitzeko, sekulakoa. Eta dirua, Nafarroa osoa hipotekatuta egon zen, garai hartan, ez? Baina, pentsa ezagun, gero eta potenteagoa ziren kainoiak, artilleria. Gero eta urrunagotik bombardatu zezaketen gainera, Iruña. Hori guztia gainditu. Total, alferrik. Hori guztiak ez du ezertarako balio. Gainera, bigarren eta hirugarren karlistadetan, 19. mendean, erdian eta gehiago eta beranduago, karlistak konkistatu nahi zuten hiria, Iruña. Iruña ezen karlista. Baina, zegin zuten, eskabara igo ziren, han artilleria jarri eta pon, Iruña oso matxakatu. Eta ez egoen ez harresirik ez deus baliogarririk, ez? Izan zen... Hau nahi zuaitere, Javier, aitu dizut, hemen egon ziren azken aldian, Iruña beti joan dela, nola erran, atzetik. Ez? Bai, horren atzetik. Beti joan dela, ez? Bai, artillerian teknologia edo hori da, ez? Bai. Eraiki ahala... Ja ez zuen balio, hori da, deusestatuta. Gero etorri ziren abioiak ere bai, hegazkinak. Orduan, harresi horiek ez dute zertarako balio. Ez dute funtzionatu. Sekulan ere, erasorik, zu behiratzen baldin duzu Ziudadela, harresietan zuzen behiratzen baldin duzu, eta ezaten duzu, hemen ez dago zulorik, ez dago koskarik, ez dago deus. Ez du jasan sekulan ere kainoikada bat, edo tiro bat. Tiro bat, bai, afusilatuen tiroak, zehan afusilatu zituzten jende asko, gerra zibilian. Baina hori kenduta, sokorro batearen inguru hartan, bakarrikan. Baina hori kenduta, ez duzu ikusten ez koskarik. Esaten duzu, dena garbi dago. Ez zen sekulan ere eraso bat jasan. Sekulan ere. Noiz baitere entzuen dizut, izan zen, karo, bere garaian, ez zegoen igual harresirik, ez? Pentsatut hasieran eta orduen sartzen ziren.
Ordan egin zituzten harresiak, baina harresi horiek ja ez zuten balio, kanoiak hausten zituelako, ez? Hoxe da. Eta orden pasatzen ziren. Orduan egin zituzten zulo horiek, baina zuloak egin zituzteneko ja eskabatik botatzen zituzten tiroak edo abioiek. Bai, alaxe. Eta pensatzagun, burguen Iruñean, hiru burgoak zirenean, San Zernin Nabarreria eta San Nikolas, bakoitzak zuen bere harresia, baina lurretik gora. Lurretik gora, betiko pelikuletako harresiak, ez? Claro, konkista egin zutenean, ja artilleria, jartzen gara ja 16. mendean, konkistatzaileek ikusi zuten, hemen, ematen dute bi tiro eta dena bota, ez? Egin zuten gaztelu sendo bat, orain diputazioa dagoen tokian, el Castillo de San Fernando, esaten zena, han Loiolako Ignazioa zaurituta suertatu zen, eta hori guztia, ez? Baina, ere bai, lurretik gora. Ikusi zuten, hori zen Fernando erregea, eta gero Carlos Lehenengoa, Felipe Bigarrena horiek, garai hartan, ikusi zuten, eske hau, honek ez du zertarako balio. Gaur egungo artilleriaren aurrean, akao. Horan zegin zuten, olakoa. Esaten da, defensa klasikoa, harresiak, baina gero, defensa abaluartada. Eta hori da, zuloak eta baluarteak eta historiak egiteko. Eta txokoak hori, reboteak egiteko eta emboscada horiek egiteko. Eta orduan, hasi ziren hori egiten, sekulako lana. Pentsazagun, burgoen harresian ondoren, torri zen, Carlos Hirugarrenaren batasuna, Iruña bakarra egiteko. Orduan, haien harresiak ere bai zituzten lurretik goiti. Gaztelauak etorri ziren, eta esan zuten, honek ez du ezertarako balio. Eta egin zuten, handik, pentsatzagun, Sarasate pasealekutik, 160 metrotara harresi berri bat. Baina ja abaluarta da. San Nikolas Portalea eta hori guztia. Eta horrela ja itxi zuten herria, hiria. Eta, espada, ere bai ikusi zuten, lautada oso zaila zela defendatzeko. Redin aldetik ez dago problemik. Handago ibaia eta herripa da harresia. Handi goiti igo behar da. Baina beste aldetik dena da lautada. Eta lautada nahiko luzea. Hori guztia defendatzeko, pentsatzagun, Inturrama, zonalde Donibane, zonalde hori defendatzeko hori zailena zen, Ziudadela eraiki zuten. Eta gero ja handik Takonerara. Eta Takoneran ikusten dira ere bai Lubanarroak eta historia horiek. Eta ja Ibairaino, Ibaia ja muga zen. Orduan, klaro, sekulako lana. Hori zen, sekulako lana, ziklopeo, eta total, deuseztarako ez balio. Zenbat denbora egon izin ziren egiten adibidez Ziudadela eta lakoak? Ziudadela nahikotxo, baina gero, ezen egiten dena batera, zer dirurik ez egolako. Dirua lortzen ahala eraikitzen zuten. Orduan, lehenengo, adibidez, Zumalakarregi portala, hori da geratzen den bakarra, Frantziako portala, Carmen kaletik beta. Hori da, Zumalakarregi portala da? Bai, deitzen zaio, handik Zumalakarregik ies egin zuelako, eskapatu zelako, ez? Baina, harresia zen ikusten dena, besterik gabe. Eta portala da, goiko portala, goiko portala. Baina, beiko portala, zubia duena eta hori guztia polita dena, hori modernoagoa da. Zenbat eta, segun dirua nola jaso, orain beste bat, orain balorte bat egingo dugu. Beiko balorte beste bat, gero kontraguardia bat, ez dakiz zer, osatuz joan ziren, pon, gaur egun arte. Baina sekulako dirua, Javier, Ziudadelak funtzionatzen zuen baita ere eraso bat zegoenean, suposatzen da alde zarreko herritarrak eta sartuko zirela Ziudadela barnera
babesa hartzera edo ez? Edo zuen simplemente funtzioa egoteko ez? Etortzen zirenei Aurre egiteko. kainoikada eta listo. Bai. Edo egiten zen hori, niri zer dakit, ez? Eman kanpaiari erasoa dago eta orden aldezarreko biztanleak sartzen ziren ziudadela banera. Claro, militarrak ziren kontrakoa. Militarrak. Etsaiak ziren. Karo. Etsaiak. Jendea, herritarrak konkistatuta izan ziren. Orden, karo, ziudadela zen defendatzeko Iruña, eta aipatzen zuna baino baitere, Eta Iruñarretik, aldezarreko biztanleetatik defendatzeko... Bai. Kanpotik eta barrutik Vale. defendatzeko, bai. Erratean dugu, gaztelarren ere defentsa bat, bermatzeko Iruña hor zegoela konkistatu. Bai. Eta izan ere, klaro, egin zuten, Anberesekoa antzekoa, Jakakoa, oso antzekoa da, zen. Arrazoi, nahi da? Bai. Berdin, eredu berdina zen. Eta, kontua zen, hor ere militarrak gotortu egiten ziren, sartzen dira dan, eta, etorta daitezen, venga, pon. Baina, gero militarren artean ere bai izan ziren matxinada, kaltsamenduak eta historiak, eta adibidez, O'Donnell generala, noiz izan zen, 19. mendean ere bai, ez du goratzen urtea, baina, han gotortu zen. Errebelatu zen, matxinada egin zuen gobernuaren kontra, eta gotortu zen. Eta, zer? Eta orduan, handik, adibidez, beste bitxikerie bat, handik kainoiak atera zituen, adibidez, jarri zuen bateria bat, Larrainako lautadan, pensatzagun ez zegoela deus, dena lautada zen. Eta handik hiria eraso, eta egin tirokatu zuen hiri osoa. Hiri osoa, bai. Hiria errenditu arte edo, bake bat edo negoziazio. Bai, azkenean zera gainditu zuten, beste egire bat zuten, baina hasierako batean, bombardatu zuen Iruña osoa. Kuriosa pentsatzea, ziudadelatik aldezarra bombardatzen zela edo... Bai, eta gertatu da. Eta hain zuzen, San Lorenzo Elizako dorrea, lehengo dorrea zen, hasierako dorrea zen Erdi Arokoa. Eta la Mirabile deitzen zen, la Mirabile, sekulako puska, dorre puska zen, altua, orain dagoena, baina altuagoa, sekulakoa, Eta, bombardaketa hartan lehendabiziko dorrea, eta geratu zen, oso ondatuta geratu zen, eta azkenean eraitsi egin behar izan zuten. Total, istripu arrisku ederra zegoen, batean, erortzen zen olako puska bat, hori gertatu ezkero, ez? Eta hortik oso kuriosoa da ere bai, norbait paseatzen baldin bada ingurutik, kale nagusian badago orain zer dago, konservatorio dagoen jauregi bat, erdian, orain ez du goratzen izena, ez da ateratzen. Horretan, jauregi dotorea da, armarria eta dena. Burdinezko lehioak dituen... Hoixe, barandak. Konturatzen baldin bazara, ate aldera begiratu eta eskuin aldera, bigarren solairuan, uste dut, behiko eta lehenengoan, bigarren balkoian, eskuinaldean, barandak badu koska bat. Ez da barra zuzena, baiz eta koska bat dauka. Eta hori kainoikada bat da. Eta batzuk pentsatzen zuten, igual, karlistek, San Cristobaletek botatako tiro bat, han eroritzela, eta orduan koska egin zuela, ez? Baina koska ikusita ikusten da norabide ez dela vertikala, handik kainoikada bat erortzeko bola erori behar zen iaia vertikal. Eta ez da simetrikoa, badu maldatxo bat kanpoaldera. Eta hori zer izan zen, holako kainoikada, O'Donnell garaiko kainoikada bat, sartu zen kalean barna, norabide berean, eta han jo zuen, egin zuen. Bai, Iruñeko jendea... O'Donnell gaztelarren aldeko... Gobernuaren kontrakoa. Espainiako gobernuaren kontrakoa. Batzen, gobernua edo militarren kontra.
matxinada bat. Bazen, garai hartan, pentsa ezagun, Frantziako zera iraultza izan zela, eta revoluzioa, eta ideiak zabaltzen hasi ziren, Guerra de la Constitución, eta izan ziren salsa asko. Baina bera gotortu zen Ziudadelan. Harritzen dat, bera izan eta Gaztelarren kontrakoa, bera gakitzea kainoikadaka Iruñarren aurka, ez? Baina, ari zen ejerzitoaren aurka. Claro, edo hemengo gobernuaren kontra, edo, gero ere bai zegoen orain artxiboa dena, Palacio de Capitania deitzen zena, ordan ere bai, gobernadore militarra zegoen, eta ordan, horien kontra, claro. Bai, oso bitxikeria asko daude inguru horretan, bai. Javier, gerra ze garestia den, eta defentsa, ez? Sekulakoa, da porrot ikaragarria, Osea, hipotekatzen duzu dena. Osea, nekazariak, arginak, kanteroak, osea, pentsa ezagun, zelako lana. Eta, klaro, ordain gutxi. Lagundu behar da. Zu zer duzu, baratze bat? Tira, baratzak, venga. Edo barazkiak. Zu zer duzu, nik kantera batean egiten dut lan. Venga, harriak. Harriak ekatzen ziren herriberatik ere bai. Osea, garraioa ere sekulakoa zen. Osea, diruz... Erran dezkegu, Ziudadela eta direla Nafarroako, nola direz? Ikur, edo. Gezako piramideak bezalakoa, ez? Hemengo erran edo, obra faraoniko, arkitektoniko handia. Bai. Hoixen, Ziudadela eta baluarteak. Eta gainerako guztiak, klaro, Ziudadela eta gainerako guztia. Gaur egun, klaro, eren bat suntsituta dagoera bat. Hain zuzen hau, izaldi honetan jorratzen duguna, ez? Baina oraindik geratzen dira, bi eren, Ziudadela iaia osoa geratzen da, bi baluarte kenduta, eta ikusgarria da, ze polita, ze atsegina, baina sekulako historia dauka atzetikan, sekulako motxila dauka atzetikan. Javier, hemendik ere ikasten alda, ez? Zerbait edo ikasketa bat atera barrua dugu Nafarrendako da, gauzak berandu egiteko hobe ez egin. Bai. Eta hemen gauzak egin dira askotan berandu. Bai. Hainbat gauzatan, Zezen plaza ere bai, horrek ere badu bere historia oso bitxia, oso polita, eta bai, askotan gauzak berandu egin dira, eta gaur egun ere bai. Eta horre igual itxiko dugu. Esaldi ederroiekin utziko dugu, Javier Mangado, gaur hitzaldia, hortxen zabalguneko, Zibiboxean, 7:00, guzi honetaz aritzeko, gustora aski gehiago sakontzeko ikusten duzu. Zenbat bitxikeria eta zenbat historia dagoen guzi honen atzean, nik adiez ez nuen inoiz pentsatu zergatik dauden, ez? Ziudadela inguruan beherapen zabalgune, zulo horiek, eta begira, badu bere historia Gaztelaren konkistarekin zer ikusia duena, defentsarekin, kontu handana bat. Javier, hor utziko dugu, oroitarazten gaurko hitzaldia, eta eskerrak ematea bakarrik. Mila esker. Zuei. Hoxen dena gaurko hemen magazinean, bihar, hemen izanen gaituzu hortziralean elkarrizketa gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.